Bergarara gerturatu gara, Orkoan Bailaran, Bergaran ingu geldialdixa, Laspiur enpresan, automozinoko piezak kontrolatzeko makinak hiletue, eta gertutik ezoketia gura bozu etorrinearekin. Goazen. Laspiurrera etorri gara, Bergarara, momentuz ez daku makinak ikusteko aukera hori, baina lehenengo eta behin gurulako jakin zer dan Laspiur, horretarak gurekin Jon daku, Jon arratzaldeon. Arratzaldeon. Laspiur izena bai, baina zer da bertan egiten dena, automozinua entzuten da, baina zer da Laspiurren egiten dena? Bueno, Laspiurren atzenean bi aktibidade principal dauz hau, bai? Bada atzenean makinak egiten ditu, makina hasiera batetatik bereziak egiten ginoan, bai? Eta gero beste aktibidade bada mekanizauak. Mekanizauak, presizioko mekanizauak, batipat automozio mailarako, bai? Forja zerikusi daukan industriarako, eta azken aldi honetan, atzenean aeronautikan ere, gauza batzuk hasi gaitzuk itzen, bai? Makinak itxi ditu, batipat mundu guztirako, esan dugun, eguneko 85 inguruan atzenean esportatu egiten digu, Mexiko, Marruekos, Filipinas, Txina, India, Europa ingurura, bai? Hori makinara zerikusi daukana, eta gero forja, mekanizauan be, atzenean eguneko 80 bai, esportatu egiten digu, bai? Pedido de maduración esan deritzon izanaz edo dana ezautzen den izenaz, makinak segun ze tipo makina ez dian, baina gutxi gora bera 5 hilabete, 6 hilabeteko atzenean plazoa ematen diagu, makina estandarra izaten bada. Azken aldi honetan, semikonduktoren krisis honen zerikusi dauzkan, plazo horre pizkat luzatu egiten dira, 8-9 hilabetera. Eta gero makina berezisa edo pizkatxo bat adok izaten bada, atzenean plazoak 8-9, inkluso urte batetarako izaten da, bai? Geuk atzenean, makina arloan, gure ADN-ia beti izan da atzenean makina bereziak egitea, baina azkenengo urteetan atzenean espezializatu egin gara 3 tipo makina da, bai? Bada atzenean insertzio prozesuarekin zerikusi dauken produktua, non atzenean PCB bat edo konektore baten terminalak insertatzen dira, eta geuk atzenean makinak itxi ditu terminalak PCB batian sartzeko edo konektore batian sartzeko. Hau esan digun, PCB bada, eta PCB bada zentralitan barruan doian zirkuito inpreso bat, non terminalak eta gero bai, SMD komponenteak eta egitzen ditu, atzenean funtzionalidade bat emateko kotxei, bai? Hornek zer ikusik, gero eta gehiago kotxeak elektrikoak bihurtzen ari dira, eta kotxea elektrikoak zelan bihurtzen ari dira, horrela kotxe elementuak ere lineak fabrikatzen dugu atzenean elementu honen montatzeko. Etorkizunea begira beti bazauze, ezta? Bai, atzenean... Joera berri horretara. Lehen kotxeak izate zituzten, dana gasolina edo dieselak, ontsen gero eta kotxe gehiago elektrikoak izaten dira, eta orduan, elementua be, aldatzen joaten dira, eta elementuak aldatzen joaten diren bitxartean, gube makinak eta egiteko aukera izaten diagu, bai? Hau atzenean, onboard charger da, cargador de baterias, bai? Zentralita elektrikoak hemen iluminazioko sistema bat, non atzenean, kotxeak horre egunean, eskerrera juten masa, argiak eskerrera juten dira, eskumara juten masa, eskumara. Biharko egunean esaten da beste, esango zula kaixo, agur eta horrelako gauzak, eta atzenean zentralita elektrikoak montatzen ditugu makinak itxen ditugu, bai? Eguneko 85 bueltan. Urtiaren arabera izaten da. Dana esporta egiten dela, hau da, enpresa batek horrelako esportazio maila bat eukitia, bada zerbait. Bai, urtiaren arabera, badauzkogu bai hemen bezeroak, gainera hemen Bailara honetan, Bergara hemen badauzkogu gaina bezero garrantzitsuak, non atzenean ez elektronikarekin zerikusi daukan munduarekin, baina baita elemento fastenerreneko elementuak edo tornilluak, torlojuak edo tornilluak, kontrolatzeko makinak itxi ditu, bai.
Eta Bergara horretarako, hemen dauzku Metagra, Ezenarro, Deba, Gol, dauko Plentxin, Espitez oinatin edo Zubillagan, horretarako be makinak itxu. Baina, gure fuertia atzenean, esportazioa da, eta horretarako, nahiko, utxuta dauz. Makinak aipatuta gaitz, oker espana uste dut badakotzuela batzuk martxan edo hien zabitzea, ondo pentsatzen mazatzu, ikustera joango gara, bale? Bale, tranquil. Jon, Laspiurreko tripetara etorri gara, hemen makinak alde honetan ikusten du. Baina, pikmata salketako adibidez gure eskumak aldien dako nahu zer izango litzake? Atzenean hitzen dugu, makinak lehen komento dutzuten moduan, atzenean sakabanatu egiten dugu, ez? Eta atzenean hemen gure eskumandaren makinak, atzenean elektronika munduarekin zerikusi dauke makinak dira. Honek makinak terminalekin zertatzeko dira, eta adibidez makina hori Mexikora doia, datoren hastian hau makina utxinara goia, apirilean erdinguruan produktronika ferixa bada Xangaien, beraz makina honekin gare, zatxikan be planta produktu dauko Tianjinen berreste 30 pertsona duzko bantzen lanian, eta honek iten da bena atzenean da terminalak zirkuito inpreso batean insertatu. Batipat automozio mailarako, eta gero beste makina batzu dauzko batzenean linea blankarako, baina gero eta hor atzenean demanda askoz beti gutxiagoa da. Eta gero ze tipo produktu dan, atzenean box diferenteak edo box espezializatu dauzko, makina elektronikoa montatzeko, edo hemen ikusten duzu makina kontrolezko makinak montatzeko. Batipat elemento fastenerren deritzen elementuak. Hau elemento kliente frantzez baterako da, hau frenoko pistoiak kontrolatzen dabe makina bada, non atzenean kontrolatzen dugu dimensionalki, zelan dagoan, krieta dauzkan, defektu superficialak dauzkan, kamera sistema bizio artifizialak erabiltzen. Honek adibidez, esan du, EP makina bakoitzak, normalian 5-6 hilabeteko epiak, baina beste egoera batzutan, gatezue gaur egun, eta azken aldixen pandemiak eta hori dana, luzatu indiela, ez? Bai, ontsen gero eta azkenengo urte eta erdixan asko sufri duzen dugu problema hau edo arazo hau. Non atzenean gure estandarra 6 hilabetetik, igual 8, inkluso 9 hilabetera pasatu izan da, ez? Baina, ontsen esaten dabe joera berriro normalizatuko dela, baina, oraindik sufritzen gare. Batipat atzenean, PLC-ak, ordenadoriak, segurtasun tarjetak deritzen elementuak, eta hortan gabiz. Burrukan egun, burrukan. Bakitze, erantzuteko galdera zaila izaten dela, baina ez dakit etorkizunera begira bez, zerbait barrixa dagotzen buruan, planen bat, sabitzen bueltak emuten. Lehen komentatu zuten moduan, atzenean gure aktibidea printzipalea automozio mailan zerikusi daukan elementua edo sektorea da, eta sortegatik edo ez, guk atzenean elektronika, elektrizitatearekin zerikusirik dauzkogun elementuak jorratzen diagu, eta ikusten dugu atzenean gero eta kotxetan gero eta elementu gehiago sartuko diala horrelako piezak, eta orduan gure etorkizuna, noski, egunero berriztu dugu, egunero eukibitzu begizak zabalik, eta automozio mailan eskatzen digun gauzak, atzenean, eman. Jon, Laspiur enpresan gauz, ez da antzako ezauketan Bergaran kokatuta eta mundura zabalduta, segi berdin lanien eta hemendik ez dakit urte batzutara berriz buelta egin garen albiste onak emutera. Perfecto, ondo etorriko zute. Eskerrik asko.